Kaixo ikusentzuleok, ongi etorri Enpresarian Telebistako zuzeneko berri honetara. Gaurkoan, Irizar e-mobilityn gaude. Irizar, euskaragileak, bai euskarari elkarteak kudeatzen duen euskaragileak enpresa batzordeko kide da, eta Irizar e-mobilityra etorri gara, adunara, eta gurekin dugu gaur, Aiora Contreras, Irizar e-mobilityko komunikazio arduraduna. Kaixo, Aiora. Kaixo, egunon. Lehenik eta behin, azaldu iguzu, zer den Irizar e-mobility? Zer egiten duzu hemen? Bueno, Irizar e-mobilityn soluzio integralak eskaintzen ditugu, ezta, hirietarako eta horrekin batera bakarga sistema guztia, ezta. Hemen adunako fabrikan, ehuneko elektriko diren autobusak ekoizten ditugu eta bateriak ere hemen garatu eta ekoizten ditugu, ezta. Irizar e-mobility orain dela urte batzuk hasi zen, bai? 2011 urtean sortu zen elektromugikortasuna arduratuko zen arloa, eta hortik, proiektu ezberdinetan hartu dugu parte, horietako bat zeus proiektu bat izan zen, eta hortik atera ziren lehenengo 2 ibilgailu elektrikoak, Bartzelonan, bai? Hori eta gero, beste batzuk atera ziren, Donostian, Marseillan, Frantzian ere 6 ibilgailu elektriko entregatu genituen, Irizar Riebus 12 metrotakoak, eta horrekin ehuneko elektriko den linea sortu zen. 2017 urtean hasi ginen hemen adunan lanean, eta urte honetan ere Irizar Rietran ibilgailu aurkeztu genuen, Basboleko ferian, 10 metrodako ibilgailua ere entregatu genuen Galaterran, eta hortik gaur egun arte, ezta. Irizar e-mobility Europako lehenengo elektromugikortasun lantegia da, ezta? Eta gaur egun 200 pertsona baino gehiago gaude lanean, eta fabrika honek 1000 ibilgailu ekoizteko ahalmena du urtean. Esango zenuke enpresak prest daudela autobus elektrikoentzako? Bai, enpresak prest daude. Hemen Euskal Herri mailan ere beti izan dugu teknologia aldetik enpresa oso potenteak, ezta, eta jendea oso prestatuta dago, eta guk apustu handia egin dugu ezta horretan. Eta gaur egun merkatuan 3 ibilgailu modelo ezberdin ditugu. Daukagu Irizar Riebusa, estetikoki autobus klasikoa dela esan genezake, eta luzera ezberdinetan dugu merkatuan 10, 12, 15 eta 18 metrotan. Eta aurtengo Basbol azokan aurkeztu dugu Irizar Riebus generazio berria. Honek berrikuntza batzuk ditu barne, bateria efizienteagoak, autonomia gehiago, pisu murrizketa eta besteak beste, ez? Beste aldetik, beste modelo bat, Irizar Rietran modeloa da. Hau, diseinu aldetik espektakularra dela esan genezake, ezta. Modelo hau egiten dugu 12 eta 18 metrotan, garatzen dugu. Eta honi, retrovisoreak edu dizkiogu, kamara sartu ditugu, leiho bajuak ere jarri dizkiogu barruan argi gehiago sartzeko, ezta. Eta gero, entretenimendurako USB-ak, edota wifi-are jarri dugu, ezta, bidaiariak erosoago sentitzeko, ezta. Eta azkenik, Irizar Rietraka daukagu ere merkatuan, hau gure kamioi elektrikoa da, lehendabiziz Irizarrek egin duen ibilgailua da. Orain arte autobusak egin ditugu, eta teknologia guk etxean daukagunez, autobusetan jarri dugu teknologia hori kamioian jarri dugu. Eta lehenengo aplikazioa zaborrak biltzeko izan da, autobus hau Iruñean egon da, operazioan, eta beste kamio bat ere garatzen ari gara, eta edozein aplikazioetarako erabiliko dena, ezta? Edozein karrozeria mota jarri dezakegu, banaketan ibiltzeko, eta garbiketarako, eta bar. Irizarren ibilgailu elektriko hauek, ze gehigarri eskaintzen dute? Guk eskaintzen duguna da, azkenen, pakete oso bat esango genuke, ez? Giltza eskurako proiektu bat. Hau da, ez dugu ibilgailua entregatzen bakarrik, ez? Baizik eta sistema karga oso bat entregatzen dugu, mantentzen lanaz ere gu arduratzen gara, beraz, pakete hori da entregatzen duguna, eta hori azkenean bezeroak asko eskartzen dute, ezta?
Horretaz aparte, gure ibilgailuak gure teknologia dute integratuta. Bai, Irizarrek orain dela 2009 eta 2013 urtea bitartean, Gema, Alkonza edo Datik enpresak sartu ziren Irizar taldean eta gaur egun teknologia guzti hori gure ibilgailuetan ikus dezakegu, ezta? Eta horretaz aparte, bateriak, autobuseak dituen bateriak ere guk ekoizten ditugu hemen, eta horiek ere gure teknologia dira. Irizarren ibilgailuak, uste dut Europan ere, badutela bere leku, ezta? Bai, Europan, 2014 urteaz geroztik dabiltza operazioan Europako hiri ezberdinetan. Azken urte hauetan, dabiltzate Bartzelonan, Luxemburgon, 2019 urtea izan da guretzat oso urte ona. 3 proiektu berrete jarri ditugu martxan Frantzian, Amiasen, adibidez, 53 Irizar Lietran 18 metrotakoa jarri ditugu operazioan, haien karga estazioekin, karga estazio azkarrak, kasu honetan, autobusa 4 minututan kargatzen dutenak, eta gero karga adimendunak kotxetegietan baita ere. Aix-en-Provencen ere jarri ditugu martxan Irizar Lietran kasu honetan 12 metroko autobusak, eta hemen berdin, ibilbidean zehar kargatuko dira karga azkar bidez. Eta gertuago, Baiona eta Biarritzen artean, T1 linea ez zuzen ere, irailak 2an jarri ziren operazioan ibilgailu hauek, eta bi karga puntu azkar ditugu, bat Baionan bestea Biarritzen, autobusa 4 minututan kargatzeko. Eta etorkizunera berrira, zein erronka ditu Irizar Mobilitik? Etorkizunera begira, erronka asko ditugu guk gure teknologia garatzen joan behar gara, ezta? Eta gure soluzioak Europa mailan erreferenteak izaten, ezta? Saiatu behar gara, horretan gabiltza lanean, ezta? Eta hemen daukagun potentzialarekin ziur gai gerala horri erronka guzti horiei aurre egiteko. Aipatu duzu lehen kamioi elektrikoa, azaldu iguzu gehiago zer den kamioi elektriko hori? Kamioi elektrikoa, lehen esan dudan moduan, azkenean gure teknologia daukan kamioi bada, ezta? Oso berezia da, diseinu aldetik autobusaren diseinu bat eman diogu, ez da diseinu markatuagoa aurrek aldean, aksesibilitate aldetik ere, erraztasuna jarri ditugu, eta lehenengo aplikazioa, lehen esan moduan, zaborrak biltzeko kamioia izan da, Iruñan ibili da operazioan, eta beste hainbat aplikazioetarako ere erabiliko dugun kamioia izango da. Bateriak aipatu dituzu, karga azkarrak, ez dakit zenbat denboraz gidatu ahal izango dira autobus elektriko hauek? Bateriak hemen adunan, hori ere gure estrategian sartzen da, eta bateriak adunan ekoizten ditugu eta hemen garatu ditugu, gure autobusean doazten bateriak, esan dezakegu bateriak autobusaren bihotza direla, ezta? Eta guk soluzio ezberdinak jartzen ditugu merkatuan, beti ere gure bezeroen beharretara egokituz, ezta? Karga azkar bat eskatzen baldin badigu, soluzio bat eskaintzen dugu, karga motorerako beste soluzio bat eskaintzen dugu, eta bateria horiek litio-ionizko bateriak dira. Beraz, karga geldo batekin 250 kilometroko autonomia izango du autobus horrek, ezta? Karga azkarra operatzen duten operadorek, 50-60 kilometroko autonomia izango dute, baina aukera honek autobusa ibilbidea zehar kargatzeko aukera ematen du 4 minututan. Eta horrek esan nahi du gero ibilbidea jarraitzeko ahalmena izango duela, ezta? Zein merkatu berri edo ikusten duzu zuentzat? Gu lehenik eta behin Europan gaude fokatuta gaur egun, ez? Bai Espainian, bai Frantzian, Luxemburgon, Ingalaterran, hor gaude enfokatuta, eta guk nahi duguna da gure produktuak erreferente bat bilakatzea Europa mailan, ezta? Eta noski, etorkizunari begira, ezta? Kanpora atera nahi dugula, eta horretan, Irizar taldeko enpresak asko lagunduko digute, ezta? Gure produktua kanpoan ezagutzen eta garatzen. Trantsizio energetikoa gaur egun boladan dago, uste duzu Euskal Herriko enpresak prest daudela trantsizio energetikoari aurre egiteko? Bai, prest daude. Euskal Herrian beti izan gara teknologia aldetik oso aurreratuak,
bertako jendea oso prestatuta dago, ezta? Eta nik uste dut oso kontzientziatuta gaudela, ezta? Zer behar ditugun, ingurumena zaindu nahi dugu, alde horretatikan nik argi daukat prest gaudela, eta hori ikusten da guk Donostian jada ibilgailu elektrikoa jarri ditugu martxan, Bilbon ere jarri ditugu ibilgailu elektrikoa martxan, eta hurrengo urtean Gasteizen ere jarriko dira. Beraz hor ikusten da, ezta, apustu handia egiten ari direla gai honetan. Aurrera begira, 10-20 urte barru, nola irudikatzen duzu garraio eredua edo? Etorkizuna nik esango nuke elektrikoa dela. Hirietan geroz eta jende gehiago bizi da. Geroz eta kutsadura gehiago dago, ezta? Eta horrek azkenean garraio garbi bat jartzea edo ezartzea ekartzen du, ezta? Gainera, ikus dezakegun moduan azken aldi honetan zentro gune guzti horiek ere ixten ari dira, ezta? Eta bertara sartuko diren ibilgailuak elektrikoak izan beharko dira. Beraz, horretara goaz, ezta? Eta, hortaz aparte, gidatze autonomoko proiektuak ere entzuten ditugu, gu bertan gaude, gidatze autonomo proiektu batean gaude, murgilduta, eta, hemendik hilabete batzuetara Malagako portuan, froga bat egingo dugu, gure autobus batekin, gidatze autonomo eran, bidaiari batzuk puntu batetik bestera eramango ditugu. Zein uste duzu izango dira premia nagusiak edo gizarteak izango dituen premia nagusiak garraio bidei dagokienez? Azkenean garraio garbi bat, ezta? Eta azkar bat. Azkenean beti gabiltz presaka eta hori ere guk implementatzen dugu, ezta? BRT sistema deitzen dena, ezta, garraio azkar bat da, tranbia baten itxurakoa esango genuke, eta normala merkeagoa, eta jende asko garraiatzen dituen garraioa da, eta horretara goaz, nik uste dut hori dela etorkizuna. Badakizu zuzenean ari garela, eta galderaren bat edo baldin baduzu Aiorarentzat, oraintxe dela ordua galdera hori egiteko, nahi baduzu YouTubeko txat horretan sartu, eta galderak egin ditzakezu. Momentuz ez dago galderarik, baina ez dakit Aiora, beste zerbait edo komentatu nahi baduzu, zuen Irizarre Mobilityren inguruan. Irizarre Mobility enpresa oso sendoa da, gu Irizar taldetik gatoz, Irizarrek 150 urteko esperientzia historia du, ezta? Eta oso apustu handia egin du elektromugikortasunaren arloan, ezta? 2011 urtean. Eta hori ikusten da, hor nabaritzen da, ezta? Dugun evoluzioa, dagoeneko adunan 200 pertsona baino gehiago gaude lanean, ezta? Eta gure helburua azkenean hirietan ibilgailu garbiak ezartzea da, ezta? Jendearen ongi izaterako, kutsadura mailak murrizteko, hori da horretan gabiltz lanean. Gero ez dakit aipatu duzun, zuen estrategia ere bada, ezta? Hemen ekoiztea guztia. Hemen ekoiztea, bai. Gure estrategia da hemengo produktu bat saltzea, ezta? Hori beti izan dugu argi hori. Hemengo produktu bat bertan ekoiztea, nik uste dut horrek daukan plus batekin, ezta? Eta horrela jarraituko du. Hori da taldearen estrategia eta guk hori jarraitu nahi dugu. Oso ondo, ez dago beste galderarik zuzenean, beraz, hemen utziko dugu gaurko Enpresarian Telebistako zuzenekoa. Eskerrik asko Aiora, eta aurrengora arte. Eskerrik asko, agur.